zorria baino astunagoa, zorria baino sektatsuagoa, zorria baino alferragoa. Nik ez dakit zergatik hitz egiten dugun hain gaizki zorrietaz. Irudikatzen alduzue zorriren bat gutaz gaizki esarka? Ezpa, intsektuak dira ez da, bai banekien, txikiak gainera. Hegaztietan eta ugaztunetan bizi dira, lumetan eta hileetan barna. Bai, bartzak arrautzak jartzen dituzte eta hortxe bizi dira. Buruetan, gorputzetan, bai, eta horregatik bertan topatzen dutena edo harrapatzen dutena jaten dute. Adibidez, lumak, hilea, azala, gantzak, odola. Ez zaila inporta gainera zein burutara joan. Garbia zein zikinak, are gehiago esango nuke garbietara joaten direla. Ez zaila inporta, ez dute desberdintasunik egiten horren barruan. Zorriak. Zer? Ez esan, burua azkatu egiten dezuela bakarrik pentsatzen ari zaretenean. Ez da? Ai, ikaragarrizko azkura ematen dute zorriek. Txikiak, baina azenolako azkura ematen duten. Pentsa, nik azkenekoz harrapatu nituenean, eskuak lotu behar izan zizkidaten ez nuelako aguantatzen. Astronautak esan zidan. Horrela jarraitzen baduzu. Kaskabotz geratuko zara. Hilea moztu beharko dizute. Benetan? Ez, satorrek esan zidan, xampu berezi bat bazela eta zorriak joango zirela. Proba egin nuen, ozpin pixka bat ere bota nuen, eta aizue, ez bat ez bi, denak joan ziren. Gaur arte, ez ditut berriro harrapatu, eskerrak. Eta hori ospatzeko abesti bat egin nuen. Zorri, nik egin dut. Zorri. Tira badakit ez dela munduko onena, baina itsaskorra da, baina ez dute azkurarik ematen, ez da? Zorri. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.